Ongi etorri beste egun batean, hau da jolasten eta ikasten. Ni eta Elbina naiz. Eta ni Xabier naiz. Gaur koloretako monstrua jolasa daukago gurekin. Bereziki pertsona txikientzat diseinatuta dago. Horrek ez du esain nahi, adierazteko ezin ditugunik osatu. Oso ondo pasatu eta gure emozioei buruzko asko ikasi. Xabi, zein adinetan dago gomendatuta jokoa? 3 urterekin edo gehiago. Eta zenbat jokalari joka dezakete? 2 Eta zenbat iraurten du partida batekin gutxi gora behera? 20 minutu. Joko hau liburu batean oinatuta dago. Koloretako monstrua jolasa Ana Jernez idatzi eta ilustratu duen bezala liburua. Egun batean, koloren nahazpila batekin altxatzen den monstru bati buruz hitz egiten du. Eta ez daki horietako bakoitza zer den. Lagun Leila du. Eta horrek kolore bakoitzat, hau da emozioi bakoitza, esan nahi bat aurkitzen lagunduko dio. Joko hau bezala da. Ireki dezagun? Bai. Pues guazen irekitzera. Iga behar dugu hartasi bat. Hemen. Hau erreziklatu behar dugu. Hemen edazu, erreziklatzeko. Eta, a ber, irekizu. Hala, ezer daukagu hemen, gozen ikusten. Mira, hemen dago mai jokoa nolakoa den. Koloretako monstrua ez daki zer gertatzen zaio, hemen historia kontatzen zaizu, ea nola jolasten. Osagarri, zer egiten dute, eta hemen ipintzen du nola jokatu. Identifikatu ditzatugun emozioa, bai? Poza, tristura, amorrua, beldurra, lasaitasuna, bai? Familia eta ezitzairentzat, eskuliburua, bai? Hau da, ez dakit, erakutzeko nola egin. Eta hemen daukagu tableroa. Bai. Hemen dago kolore bakoitza, emozio bakoitza, ez da? Hemen daukagu fitxak, kentzeko emozioak. Bai. Eta fitxa hau suposatzen du da estanteriak egiteko, bai? Hemen daukagu. Bai, zer dago? Dira apalategiak. Bai, eta hau poteak. Eta poteak. A ber, Hala, oso lodiak dira. Bai, oso lodiak dira, eta hemen, adibidez, ipintzen dugu fitxak, horrela, eta gero, bolta emateko, ez dauka sorterik, hau da, popurri bat. Bale? Bai, primeran. Eta hemen daukagu dadoa. Dadoa bat, bi, revoltijo, edo eneska. Eta hemen daukagu bi pertsonaiak. A ber, oso politak dira. Monstrua. Eta irekizu. Neska. Eta neska. A ber, erakutsi. Horrela ez. Horrela. Asi. Parte batetik edo bestea. Mira, atxeko parte daukau. Pues ze polita. Zein polita izan den jokoa. Irekin gustatzen zaizu? Bai, asko. Orain azalduko dugu nola jolasten den. Jokonetan, 3 osagarri berezi ditugu. Elkarlaneko jolasa da. Badakizu zer den elkarlaneko jolasea? Bai, da joko bat ze egiten duzue berdina irabazteko guztiak. Orduan, poteak emozioi desberdinak daukati, a ber, ze koloreak? Horia. Epini taulan. Postasuna edo alaetasuna? Beltza, beldurra. Gorria, azerre edo amorrua?
urdina, tristura. Beidea. Eta berdea, maitasuna. Erakutsi dizuenak da fitxak. Eta fitxak, 5 emozioi fitxak ditugu. Lauke bakoitzean jarraituko dugu kolore berdarekin. Ipini behar dugu, bakoitza, bele, beste partean, edo ez dakitze partean ipintzen, horrela ondo dago. Eta zer gehiago? Monstrua. Eta? Neska. Bai, bere laguna, bai, eta ipintzen dugu hemen, hasteko. Hemen ez daukago fitxa, arrozan. Bale? Zein da jolasen helburua? Zer egin behar dugu, irabazteko? Aitu fitxa guztiak. Eta non ipini behar dugu? Potean. Potean, bai, emozioi desberdinak eta emozioi bakoitza bere potea ipini behar dugu. Bale? Baina 5 emozioi daukago eta bakarrik eta pote gehiago daukago 8. Zer gertatzen sobratu dugun poteak edo... A ber, pote bakoitzatzean daukagu emozioi bat. Baina sobratzen zaigu 3, batiburrillo daukatenak. Bai? Pote horiek ez digute emoziorik ordenatzen lagunduko. Bai, zer egiten du? Justo? Kontrakoa. Kontrakoa. Ikusi dugu zer gauza dakizkigunen jokoan zehar. Joko hasteko gazteenak dadoa botatzen du. Orduan zu gaztena zara eta bota behar duzu. Zer atera daiteke? Bat atera daiteke. Eta zer egingo dugu? Bat ateratzen dugunean? Pues koloretako monstrua. Alda joan horila edo beidea. Leku bat, bai? Bale. Pues ordu adibidez, hau ipiniko dugu. Bale? Eta 2 ateratzen badugu? Aldu joan gorila edo beidea. Hasieran hemen gaude, pues 2 movimentu egin dezakegu, ezta? Bai. Primeran. Atera dezakegu bai, espiral bat. Espiral bat. Dakizu zer den? Hau da, komodina bezalakoa da. Nahi duzuena, ipini dezakezu monstrua. Bai? Bai. Eta neskatxo ateratzen baduzu? Ematen duzu neskatoa nora dagoen monstrua eta... Monstruaren erengana? Eta kentzen duzu... Batiburrillo bat? Bai. Bale. Joaten da neska laguntzeko? Bai. Bale. Bale, pues orain hasiko gara ja nola joaten da eta ze gauza gertatzen da partida batean. Ara, zu zara gaztena, no? Orduan, atera behar duzu. Bale? Ematen dut hemen. Bale. Eta zer egin behar da laukian fitxa hartu eta gaukion ontzia joaten zainatzeko? Esaten duzu gauza bat bere... Emozioi hori? Bai. Bai, orduan hau beldurra. Beldurra. Bale, pues, konta eguzu, ze gauza beldurra ematen duzu? Abispak. Abispak, beldurra? Orduan, suposatzen da, bera hau ipiniko dugu, eta nahaztu behar dugu. Ezta, adibidez, hau pasi, claro, bestela, guk dakikun ondago. Eta hori. Bale, pues orduan hartu beltza eta frogatu. Ipini pote batean. Eta orain, gertatzen denean, 3 gauza gerta dezakegu. A ber, hemen ipintzen dugu, bai?
Eta poltea ematen dugu potea. Ala, batiburrillo, hori zen nahi du, hau berriro voltatzen da hemen, eta batiburrilloa voltak eman. Gauza da, 3 batiburrillo ateratzen badute, galtzen dugu partidak. Joaten da monstrua oera dena nahaztuta bere buruetan, eta aurrengo eguna hasiko da berriro. Bai? Baina hau ez duzu ipini, bai, pues adibidez, zer gertatzen da bere kolorean ipintzen baduzu. Urdina hemen dago. Hau dugu, urdina, bai. No, non dago. Vamos a pizkatxo trampa, baina zuek ezin duzu egin. Hori da, dakiteko, ea non dago beltz. Hemen. Ah, bale. Pues orduan, ipini, a ber, non ipintzen duzu. A ber, ahi, ikusten da. Bai? Eta, a ber, asko, kostatzen zaigu, pizka bat, ipintzea, bere lekuetan. Ba, bueno, ez du nahi. Bada. Bueno, orduan, volta eman, a ber. Ah, beltza! Pues badaukagu emozioi bat ipineta bere lekuetan. Eta, 3. gauza, gertatzen alda ez ipini pote batean, baina ez bere koloretan. Adibidez, ipiniko dugu hemen. Bai? Eta volta ematen dugu eta urdina. Urdina da. Bueno, voltatzen dugu berriro bere lekuetan, baina gogoratu behar dugu, non dagoen urdina beste turnota. Eta aztu zaigu esatea, batiburrillo ateratzen duenean, bebai, mugitu behar dugu 2 poteak. Adibidez, kentzen dugu hau, eta hau, ipini dut hau, bai, horrela. Edo hartu dugu dezakegu bat, eta aldatu beste partetik. Bai? Bai. Zer gauza gehiago? Adibidez, neska atera. Imaginatu ezazue, 2 batiburrillo daukagu. Bai? Neska joaten da monstruen gana eta kentzen duzu... Batiburrillo bat laguntzeko. Beno, eta imaginatu, beltza hemen zegoela, hau iren ja ez, ze memoria txarra dauka. Bai? Eta voltan daukagu hau, ezta? Eta guk hemen gaude, eta berriro joaten naiz hemen. Pues, naiz eta fitxak ez eduki, esan behar dut berriro, ze gauza ematen dit beldurra. Adibidez, ematen dit beldurra daukat, zuei ez zaio gustatzen tutoriala, gustatzurik aitzeke gustatzea, eta beldurra ematen dit. Bai? Pues hori horrela egiten da. Eta zer gertatzen daia monstrua da, neskaren gana joaten dena. Zer gertatzen da? Ez da. Gauza, bera, volta eman dezakegu, pote, revoltijo daukan potea, volta eman dezakegu bebai. Bai? Bai. Bai, eta hemen, naiz eta ez euki fitxa, bebai kontatu behar dugu amorearen sentimentua. A ber, nik azabin nire semea da, eta maite dut pilo bat handia. Zuk ez? Bai. Orduan, pertsonai bakoitza, turno, joaten dira, monstrua mugitzen, eta fitxak ipintzen poteak dena eduki arte. Eta jolasten jarraitzen du, 5 fitxa dagokien laukietan ordenatuta eduki arte. Bai. Hori egiten duzunean, ja, irabazten duzu. Gustatzen zaizu nola jokatzen da? Bai, asko. Asko, eta atuta daukazu, odena dago argia. Argi. Argi? Jo, bueno. Bautxuetan aurki dezakezue, hau da aita sortuentzat. Txikienek poza edo tristura egiten diena adierazteko zalaitasunak dituztela. Jarraibidetan tutorial txiki bat eta aholku txiki batzuk daude. Txikiei emozioak eta emozio horik eragin diena bereizten laguntzeko. Beno, hori izan da dena. Eta ez ahaztu like ematea gustatzen bazaizue. Eta kanpainita eman bai, bideorik ez galtzeko nahi baduzue. Espero dugu izugarri gozatu duzuela koloreen monstrua jolasten. Gogoratu, beti jolasten Eta ikasten. Agur? Agur. Agur.